上昇腐敗がモどうしてもットーでね。戦いますか？ Kaixo jaun Andreok, gaurkoan Guilty Gear partida batzuk dakarzkizuet. Jokoak online jolasten dituzun partida guztien errepikapenak gordetzen ditu, eta hauetako batzuk erakustea bururatu zait pizka bat zer gertatzen ari den azaltzen dudan bitartean. Borroka jokoek jolasteko zailak izatearen ospea edukiarren, ez dut uste zaila denik ikusle gisa zer gertatzen ari den ulertzea. Azken finean, pertsonaia batek bestiari kriston muturrikoa ematen badio, ziurrenek pertsonaia hori irabazten ari da. Hala ere, gauza batzuk aipatzea interesgarria izan zitekela iruditu zait, eta horregatik bideo hau. Aitortu beharra daukat, ez naizela bereziki trebea jokoan. 150 orduz jolastu dudala esaten du Steamek, eta naiz eta gutxi ez izan, joko zahar hauek jolasten duten gehienek 10 aldiz gehiago jolastu dute. Ni bezalako 150 ordu jolastua duten jokalari kasualek, Guilty Gearren azken jolasa jolasten egongo dira gehienak. Hau, Guilty Gear XX Accent Core Plus R da, 2013ko jokoa. Eta aurreko bertsioa, Guilty Gear XX Accent Core 2008koa. Neuk 2008an erosi nuen. Rollback konexioa jarri ziotenean 3 eurotan baitzegoen eta zergatik ez? Gaur egun, jolastera sartzen naizenean, 30 pertsona inguru egoten dira jolasten mundu osoan. Eta hauen erdia munduko beste puntan daudenez, askotan pertsona berdinen aurka jolasten dut. Nire pertsonaia urdinez jantzita dagoena da bide batez. Anji mito izena. Bigarren rondan, aurkariak txiribuelta erasoarekin harrapatu nauenez, azkenengo ronda hontan atzera egiten dut saltoa eta ondo ateratzen zait. Borroka jokoek askotan, aurkariak zer egingo duen asmatzean dautza. Lehenengo partidan hasieran, zure aurkariak erabiltzen duen pertsonaiaren aurka orokorrean eraginkorrak diren estrategiak erabiliko dituzu. Baina pertsona berarekin hainbat partida jolastu ostean, zure aurkariak dituen joeren aurka eraginkorrak diren estrategiak erabiltzen amaituko duzu. Hau, borroka jokoen erasoak erreakzionatzeko azkarregiak izaten direlako da. Askotan, erasoa etorriko dela iragartzea da aukera bakarra. Eraso batzuk ordea nahikoa motelak dira erreakzionatzeko aukera izateko. Eraso hauekin gertatzen dena zera da, hainbat aukera eduki behar dituzu kontuan, erasoa ezustekoan harrapatzen zaituela. Eta naiz eta motela izan, ez zara defendatzeko gai beste aukera baten esperoan zeundelako. Urrengo partida ikusi aurretik, praktika moduan erabiltzen dudan pertsonaiari buruzko gauza bat erakutsi nahi dut. Anjik daukan berezitasun esanguratsuena, eraso batzuetan dituen babes puntuak dira. Erasotzen duen bitartean defendatu daiteke, eta parri moduko mekanika baten antzera funtzionatzen du. Eraso hauetako batekin babestea lortzekotan, Anjik eraso berezi batzuk burutu ditzazke. Bandit Revolver eta Bandit Bringer lehen aipatutako eraso motel horietakoak dira. Erreakzionatzeko denbora justua uzten dizute espero ez dituzunean, baina espero badituzu ez da zaila erantzun zuzena ematea. Partida hontako aurkariak behin eta berriz erabiltzen ditu mugimendu bi horiek, eta nire pertsonaiak aparteko erantzuna dauka haien aurka. Hasieran, nahiko eraginkorrak dira mugimendu bi hauek, baina borrokak aurrera egiten duen heinean, nire lehiakidearen estrategiaz jabetzen nijoa, eta azkenean badirudi kristoneko erreakzioak ditu dela, baina hause bakarrik da bi eraso horien esperoan nagoelako. Anjiren babes puntuak bi mutatakoak daude, goiko babesa eta beheko babesa, baina defentsa normalean ez bezala, beheko babes puntuek ez dituzte erdiko erasoak gelditzen, beheko erasoak soilik. Normalean, makurturik defendatzen zara eraso guztietaz eta goiko erasoa datorrenean, erreakzionatu eta zutitu egiten zara. Beheko babes puntuek ez dituztenez erdiko erasoak gelditzen,
apustua izaten da askotan zein babes puntu erabili behar duzun. Horregatik ez dira batek pentsa zezakeen bezain itzelak, baina oso onak dira hala ere. Bereziki, Zou deitutako kontraerasoa egin ostean, konbo osoa egiteko aukera duzulako tentsio pizka bat erabiltzeko prest basaude. Edo frame bakarreko estekak egiteko gai bazara. Horregatik, gehiegi erabiltzen ditut askotan babes puntuak. Jaikitxe egoeretan eta blokeatzen nagoenean. Naiz eta apustua izan. Eta naiz eta joko honek buffer sistemarik ez izan, goxoegia egiten zait saria. Partidaren puntu hontan, jada Bandit Bringerri eta Bandit Revolverri kontraerasoa egitea da nire helburu bakarra. Erasotzea nahi dut tira bat, tira! Zure zain naukazu, zatoz, harrapatu, jona zazu! Berriz ere, hurrengo partida ikusi aurretik gauza bat azaldu nahi dut. Oraingoan, ez nire pertsonaiari buruzkoa, baizik eta jokoari buruzkoa. Guilty Gearren, zure tentsioaren 150% erabili dezakezu aurkariarekin konektatu duen eraso baten animazioa mosteko. Hauek Roman Cancel deitzen dira. Roman Cancelen laguntzaz, normalean konboa egiteko motelegiak diren erasoak erabili ditzazkezu konboak egiteko. Honako goiko eraso hau adibidez. Mugimendu baten ostean agertzen den zirkulo gorriak Roman Cancel bat gertatu dela adierazten du. Hurrengo egoeran, Anjiren ostikoa motzegia da konboa jarraitzeko, eta beste erasoak motelegiak. Roman Cancel bat erabiliz, konboa konektatu dezaket, baina eta 150 tentsio baino gutxiago badaukat. Eraso batzuk, Force Roman Cancel puntuak dituzte. Bizpalau frameko leio zehatz batetan sakatzen baduzu Roman Cancel komandoa, 125 tentsio erabili eta mugimenduaren animazioa eteen ahal izango duzu. Force Roman Cancel bat egiterakoan agertzen den zirkulua urdina da eta erasoak ez du zertan aurkariarekin konektatu behar. Aurkariari ziria sartzeko erabili ditzazkezu, erasoa zigortezina bilakatzeko edo mugimendurako. Berriz ere, Sol bat gai dugu aurkari. Jokoak 25 pertsonaia ditu, baina askok Sol erabiltzen dute. Ulergarria egiatan, erraza da erabiltzeko eta mugimendu divertigarriak ditu. Meme konpilazioak egiteko modukoak. Zorionez, asko gustoko dut bere aurka egitea. Bigarren Reversal Volcanic Viperra zetorla erakurri eta atzera egiten dut. Etortzea hartzegoela susmatu dut nik gauza bera egin izango nukelako. Genioek berdin petxatzen omen dute haien artean. Grand Viperrak jotzen nau, baina iez egiten dut. Bigarren saiakeran Roman Cancel erabiltzen du eta harrapatu egiten nau. Hirugarren aldiz, Grand Viper Roman Cancel estrategia erabiltzen saiatzen da, baina oraingoan prest nago eta neu naiz ura jaurtitzen duena. Lehen, Sol bat gai erabiltzeko erraza dela esan dut. Eta egia da, baina jokoan dauden konbo zailenak dituen pertsonaia da baita ere. Borroka jokoak jolasten ez dituzten askok, hauen funtza konboak egitea delakoan daude. Baina naiz eta konboluziak egiteko gai izatea ondo egon, gehienok gutxi gora bera eraikitako mugimendu kateak egiten ditugu. Berebiziko optimizazioa bilatu barik. Nere pertsonaia ere simplea da erabiltzeko jakin mina baduzue. Eta frame bakarreko esteka bat izan ezik, bere konboak errezak dira. Gehienek pertsonaia guztien aurka balio dute.
Hauxe izango da bideoko azkenengo borroka. Justice dugu aurkari. Mugimendu aukera murriztuak dituen pertsonaia, hainbat jaurtigarri jarri ditzazkena pantailan. Azkari biltzen ez bazara Justiceen gana hurbiltzen, bizkor bilakatuko du Guilty Gear partida, Touhou partida batetan. Zorionez niretzako, Anjik Justicei aurre egiteko hainbat tresna dauzka. Bere super saltoa bikaina da, eta Justice atsegin ez duen jaurtigarri patroia egitera behartzen du. Anjiren babes puntuak zubola horma zeharkatzeko baliogarriak izan daitezke, eta jokoan dagoen erasorik oberenetarikoa dauka Anjik Justiceen aurka. Anjiren P botoia ez dut asko erabili aurreko partidetan, nire aurkarien aurka etzelako bereziki eraginkorra. Pertsonaia gehienen aurka sarritan utzi egiten du oso goian jotzen duelako. Beraz, makurtzearekin nahikoa dute erasoa erabat saihesteko. Justice ordea, hain handia da, makurturik ere ez dela azpitik igarotza. American Reset da konbo bat nahi gabe bertan bera uzten duzunean, baina aurkaria etzegoen espresturrengo erasoak jotzen du. American Reset da konbo bat nahi gabe... Justiceen zuzko bolak saihestea atsegin dut. Borroka jokoetan gutxitan ikusten den erronka aurkezten du. Aire mugimendu zehatzak egitera behartzen zaitu. Lehen, Touhou txantxetan aipatu dut, baina egiatan jokorietan lortzen dudan antzeko lorpen sentsazioa eragiten dit Justiceen jaurtigarriak zeharkatzeak. Tira, bukatzeko, jokoa gomendatu nahi dizuet. 3 eurotan egoten da beherapenetan, eta online jolasteko konexioa bikaina da. Lehen, joko hontako jokalariek milaka orduz jolastu dutela izan dut, baina badago jokoaren Discord zerbitzaria, eta hortxe jokalari hasiberriek partidak antolatzen dituzte haien artean. Hau aipatzen dut, ez dezazuen pentsatu onak izan behar zeretenik zuen neurriko lehiakideak aurkitzeko. Itxura interesgarria duen pertsonaia bat hautatu eta botoiei astindu on batzuk eman, besterik ez. Partidaren amaieran, egoera korapilatsuan ikusten dut nere burua. Zubola bat azpian eta bestea gainean edukirik. Baina, noski, nere beste munduko abileziari esker, erditik igarotzea lortzen dut eta partida irabazten dut. Ados gezurra da, hoxe da egiatan gertatu zena.